Oain aste santutan bueltan ganontan, uda berrie, uda hor dao, operazio bikinirako errezeta. Ez? Baina, a ber, eta oin operazio, oza, gabonetan zen, nola, jaionek. Operazio bikinin bar badugu, oza, oin hasiko ginen gaurtik hasita, ez? Etxoin, barkatu baino, bai, ez dakitzen bat izango, nik uste ja hemen 3 hilabetetako prozesu luze bat hasiko dela, baina egu berretako bueltan ez da bikini operazioa oain hasten da. Oain hasiko da hemen iragarki burrumba. Hemen hasiko die aldizkarik, Davidek, Instagramerrak, antizelulitikoak, autobrontzeadoreak, guztiok hasiko die hor. Kontu bat, miraririk ez da hor. Ez da inungo dietaik, eta gaina egoten bada, ez da ona, aste betean 3 kilo, eta 4 kilo, eta 5 kilo, eta esaten dizueten dieta eta sasi dieta horiek. Hori ez da osasuntxua. Zate dute, ondo egiteko, inberko zala asko jota, astean kiloak entzea ja, bueno, segun zen badukazu, gaina hori segun nola dagoen pertsona, ez da berdina, 200 kilo dituen pertsonat, exageratuz, nahi dut esan, Ero nahi dut esan, 20-25 kilo kentzeko daukan pertsonat, ero 4 kilo kentzeko daukan pertsonat. Orduan, batek errexau kenduko ditu, ze batek, ni 4 kilo, 5 kilo kendu ditu, eta holan askar batek, claro, baina zen euskan igual 40 kentzeko. Eta hor, dietekin da kontuz da beti mesedez espezialista batek gana joan, ez hartu da internetetik, ero aldizkaritatik, egon zaite ia mosten, ero medikunien aldizkari bat hartu, eta ez dakit norolako famatu baten dieta. Famatu horrek... Hori esan behar nizun, askotan eredu xelebritik eta izaten diela, eta bueno, egi esan xelebritik dauden hainbeste modu daude, bai dietatarako edo olako produktu milagros edo miragarrietarako. Zaie da aukera bat iten, zaie da, irizpideke mileka daude, orduan. Kontuz. Bueno, azken hori da. Kontuz ibili behar da, nahi duzen, astakeria egiten dituen jendea da, eta gero hor joio efektua bada, ozen bada, askar kentzei dituzun kilo horiek, gero askarra bueltatzen dira normalean, eta inberdana da, denetik jan, neurria da garrantzitsua, eta batez ere, ipurdia moitu. Eta gorputze norberak daukena dauke. Eta listo. Hori da. Ni nahiko nuke, beste metro, beste 15 sentimetro gehiago izatea, baina nik nahi nuke tonifikatu goeo, baina, bueno, azken finen, nor jartzen da normatiba hoi zergatik? Alde batetik. Montak eta segarai bat duela gari batean hori, bueno, oin hasia, oin jendia lehen argala hoetzien agertzen modeloak eta horregun baino. Garai baten ebazien ez geha joango la ez dakin oraino, baina garai baten zenbat alditan esan izan da alkatxofaren dieta. Eta zein atera izan die horren irudi zein izan die. Zorionez, dira, errepasu txiki bat itxenekin ez, eta euskal artistarik ez dao, olakorik, ez dakit, plazaratu du ni, baina hor badaude artista asko edo hori ez, horren aurpegi izan dienak. Bai, karri, hemen utzi duzut, hau gero bustitzeko hori. Perretxikoen onjoen ura hidratatzeko erabileguna, nik hau txikitin guitu. Zeintu dut, Esan nahi nun ni emakume bezala bai, adibidez, dieta gauzetan eta bai mundu hortan sartuta eta praktikan jarrita eta inda, ez? Eta nahi nuke gogora ekarri oain urte dezente pasazitzaien gauze bat, 20 piko urte nitun, 2 umek eukitan nitun garai hartarako, eta bueno, oikoa haitu izanen duzue siropean garbiketa hau. Hori nire kuadria komplikitu. 9-10 egun, ez dakiz zein hori zer da, baina hori eraten bakarrik. Berez bai, gauze da, joan nintzen, nire oiko belarden dara, eta esan naizu, Arantxa, hauin bat, ze, uda dator, eta hemen luzitu behar da pixkat, eta orduan da. Santin Arantxak, osongi jaione zertzaz, erretiro batera? Ez. Ume gabe zaude oporretan zu bakarrik musika entzunez etzan da eoteko, eta ez, orduan ezin. Zuk jarraitu jaten, garbigo jan, lagundu zehozerekin gibelari, baino ezin olako gauzik, hortarako gorputzek, baino gehiago psikikoak edo psikologikoak enbardo prest.